Kaixo, arratsaldeon, ongi etorriak, Antigoko pelota txapelketa bere 75. Edizioan joan den astea hasi zen, gaur bigarren astean gaude, eta gaur txapelketako torneoko 3. eguna. Joan den astean bero baldima genuen da bero ikaragarria, gaur temperatura benetan atsegina, hondartzarako girorik ez dago, bainutxo bat hartzeko noski badagoela, baina hondartzarako girorik ez, eta hori dela eta ba, beste egunetan jende asko baldima zen, gaur oraindik eta gehiago. Eta gainera jendea oso goizti erizan da, bestea beste hortxe zeirak eta laurdena kaldera, ba, hori lambroare izan dugulako eta, bueno, hemen batzuk pelotalekuaren erdia, eserlekuen erdia babesean dago, eta beste batzuk, ba, nahi eta nahi ez zeuria egiten baldima du guzti egin. Gaurkorako aldaketa txiki bat daukagu, horrena promesa mailan Eneko Beloki zefokatzeko, handain darra, eta bere ordez, Endika Santesteban, Zubietako 17 urteko mutiko gazteak hartuko du bere tokia. Eraz, lehenengo partidan, promesa mailan, Einau Lizeaga eta Endika Santesteban izango ditugu, Lizeaga Astigarragako 18 urteko pelotaria, eta kontrarioak, lehenengo gunean hemen ikusi egirituen, torneoko lehenengo partida jokatuta irabazik entzuten, Kosta eta hori bai, 22 eta 20, baina eta Arrezetxeako izuetarra, 18 urterekin, Herriko festetan bete-betean da esaten zian, gaur irabazten baldin badugu, gaur bai sekuelako festa egingo dugula goizuetan, eta bere laguna Unai Landa. Eta aurreko astean bezala, ba, hemen berriketarako festaukaguna Asier Arteaga Arratsaldeon. Lehengo gunean esaten zenidan, asteburua bete-betekoa daukat, eta zure horrengo konpromisoa zartako dantzen du, Nafarroan. Ez bat, ez bestea, ez duzu partidik jokatu, eta entzulei, kontatu berko dugu, ze pasatu zaitun ba. Bueno, aberia txiki bat izan duzula bai. Bai. Eta hoxe, ba, 20 puntu, eta geldik egon behar. Zena da moran, geldirik egon behar? Ba, puntu kentzeko zeinetea 10-12 egun, beharko ditula, Asike azte uro untan de bai ezin jogatuko eta gaur egun azte uroko espero ja entramentu bat inda jogatzeko minuta. Ze txarra izaten den, batek kirolean aritzeko gogoa izan da ezin hori ze txarra izaten den. Pero tanta bai. Beste especialitate guztietan, bat ezin handa guenean ze txarra den. Bai, baina bueno, beti zetena, no hai mal que por bien no venga ez, orduan, ba, bueno, behiatu, bueno, beste gauza batzuk itxeko aprotxatu, gaur adibidez ezin izango nuen hemen egon, batzu izango nuen lako, asike, ba, beste gauza batzuk itxeko aprotxatu gaur denbora. Bueno, lehenengo partiduko protagonista, bueno, Nafarroako Pelota Federazioko presidenteare etorri zaigu. Eskertzekoa, ez zenbatokitatik presidentea eta presidente ordea. Zenbatokitatik udarak aitzeke hori izaten du. Bueno, Donostiak... Udarak eta Donostiak. Donostia, bai, bai. Partidurik ez izan dara jendeak guztora tortzen dut, eta partida dagoenean, ba, horretik eta guztora. Ba, ez da lehia jendeak egin gokabitzen. Ia dena bete zaigu, Javier Conde, Nafarroko presidentea, eta Federazioko presidentea. Eta lehen gogunean, gogoratu dugu, Asier, Garriko Ordeinoz ditugun bainat, apesetxea eta Unaz Landak irabaltzik entzut eta hogeita bieta hogei, irabazte mali maute seguru dira ba, final hartitan, galduta ere tanteo gona egin zuten, baina bueno, garbi dago irabaztera joango direla. Bai, zalantzari gabe, ez? Ezkeren 22-20, bitantoko, bau, no? Margen hori baukete. Baina, bueno, ezkeren beti zutena, behin kantxatatzenen beti irabazten egin zutu. Ez zau, behin egina jakiten gero ze pasaldeiken iruaren partidu hortan, hasi que seguro nago dena matetako jela. Bueno, urdinak lehen gogunean esan dut, ikusi zenituela, bere inberrire ondo amantzen egon, baina gurekin ez zauderen zat, Asier, nolako bikota jatzen dute Beñata Pesetxeak eta Unaz Landak? Bueno, ba, Beñata Pesetxeak pelotari oso elektrikoa da, bizia, errematatzailea eta defensan ba, oso mutil zaildua, ez? Eta Unaz Landa berriz, ba,
etorkizun handia duken atzelaria, proiektzio handia dukena, bi palanka ikaragarri eta hoi diamante bat pulitzeko dauna hor, lan asko inbarra dauna, baina lanketa ditu behu ba, atzelari jotzagia eta esan duen bezala aurrelari aukera asko sortzen duena. Eta defentsa hona dukana ere, bai, unaz gainera. Bai, bai, ikusten da... Eta bolea zere oso ondo moldatzen dena. Bai, pelotari dela, ez dakit hor oi hartzun zimite joan, o Elizazpino osartze joela hor duk, eta bai, ez da bagarri jotzaia baizik eta pelotari ere bai. Bueno, eta gerriko gorriz dauzkagunak, seguru nago Inauti Lizeak azagutzen duzula, ez dakit endika Santeste ban ez du, gitarra oberen akudeko azagutzen duzun. Ez, o, gaur izango lehenen aukera dara ikusten. Ba, esango dugu endika Santeste ban, zugietako azelariak, oberenako pelotariak, 17 urte bai, baina 1,88 m neurtzen dituela eta Inaut Lizeaga Astigarragakoak honek 1,83 m. Bueno, eta noski, honek lan da 1,88 m. Ola xe bigiratu eta zeinek esan pelotera dituela. Bia, hoi Aimar Olaizola asko den zituzun, leheno bera 1,80 zekin altunetako bazala, eta erretiratzeko garaien, ba, kasi txiki ezin dituzela. Nik uste gaur egon pelotari dide, asko jo pasako zaila, ez? Gero eta altuko dira pelotari. Bai. Bueno, ba, pelotarien aurkezpena egitera doa... Iñigo Biana dugu pelotarien aurkezpena egiten. Partidu guztiak, streaminez, eskaintzen ditugula, YouTube. Antiguako pilota... Zue, kondo daki zue, hemen esaten ari gira, ba, pelota partiduak streaming bidez. Eskaintze ditugula. Ah, eta hori, bai. Komentariore bat egin nahi baldin maizu, ba, partiduaren inguruan, da, zerbait esan nahi baldin maizu, lasai esan. Eta tartetxo bat daukagunean, aleginduko gara zuen komentariak irakurtzen. Epaiak lehenko aztean erizan genituen, Jose Feliz Orano Lasartekoa eta Mikel Txoperena Jantzikoa, Nafarra. Bere garaian profesionalizandakoa eta bigarren mailako profesionalizandakoa. Hemen daukaku ere Julen San Miguel erremontista, Asier Artiagak motiba asko bat ikon duzu gutzen. Egun baterako gainero karzale emanago zura arreba datorkigu, komentarista. Bai, nesken semifinale eta laguzte datorrela, bai. Zura arreba eta Julen bikotea eta Eta guzti gaur hemen. Bai, dena familia guzti. Txikitatik erakutsi garra zaio. Gaina apizio ondia, oso txiki da, baina ja, pelota zeitu nartu. Zubietakoa da bera, Oberena klubekoa, 17 urte ditu, bera da, Endika Santesteban. Beste txalo beroa beretzako. Eta orain gonetan... Altu erarita degiratuz, ba, ematen du, altuenak, ba, atzelari behar duela izan, baina ez, ez. Kasuantan, eta, bueno, profesionetan ere hor daukago, ez da, Joseba Azkurri izango da, aurrelarien artean altuena. Eta bere azelaria izango dana, Oiartzungoa, bat eta laurita Mairuekin, okorez da. Bera da Unax Landa, beste txalo beroa beretzako. Ba, pelotaren aurkezpena eginda, gure kontaketarako prest, esan dakoa, lehen gogunean, Binata Pesetxeak eta Unax Landak beren partidua irabazi gintzuten, hogeita bi eta hogeikoaz, etzen partidu nahi izan eta gutxiagorik ere orduan Irribarria eta Gabirondoren kontra. Hainbat buelta izan zituen partiduark. Irabazten egon ziren aurrena Binata Pesetxe eta Unax Landa bederatzi eta bi eta 10 eta 5 ere bai. Gero Ekirribarriak eta Arkaitz Gabirondok buelta eman zioten 19 eta 13 jarriz. Eta 19 eta 13 galtzen egotetik Binata Pesetxe eta Unax Landa irabazi egin zuten 22 eta 20. Bueno, Leon Castilloak sakea urdinei eman die. Eta hor dago sakerako prest. Bella Pagas Etxea. Goizuetarra. Audioa. Gusto amaten duma, pilotalekoan nola daukoan ikusetan. Atzea kaldean pare bat aterkirek eta sake atera du bolea zerantzun Lizeagak. Goztu txokoan Apes Etxea, jaso Lizeagak. Apes Etxea pelota zabalera. Lizeagak atzeratu.
Una Islanda que ezkerra bosterritik egoki, bikain. Santesteban, gantxos motzu ondo ez, baina da bezitxeak. Ezkerra zatzeratu Santestebanek. Una Islanda bostetik, ondo gazu du. Goiko txapate gertu ikusi da, gertu zen, baina ez da zertzere pasa. Santestebanen pelotaka da, arregotera, landak ezin eraman. Bikaina pelotaka da, eta batu eta gutx, gorriak. Bizean Santesteban irabazten. Bai, da Santestebanek bikain, ez dut duen bostizko biz. Beso hori. Hore, onda pelota bat landari labuxe margatu zaiona, ikusten zen, laur gatu bezala goiti bera zetorelako, eta hor aldatu da, agintea, kantoren agintea. Sakea Liceak atentzat. Zigarrako, emez sortzi urteko aurlaria, gantxo zerantzun ondo, apaiz eitzatxo, gara moztu, ia txostekin dio, ara, eta hain begira, begira tanto. Jasotzeko ez duen erroza pelotari, bineta apaiz eitzak eta gero bereak txokoen erabaki dut amarkaga joan lehenengo berdink eta aukago. Bana. Bai, meritu ondiko tantoa, apetitxe egin duena, zeren eta, bueno, Liceakak nik uste inakun bikain egin duela, txosta harrapatu gainera, baina oso bizkore gulia hor, apetitxe. Zakea apetitxe erantzat. Hor da bainat, hartu da baina, bote egin autarrian. Zakea gurutzatu, Santeste baneko zondo erantzun, keinu egin apetitxeak, landaren pelotaka da, ederra, arrimotutako pelota Santeste baneko zerritik ezkerra zatera, Landak lauteretik, bikain, errebotetik hartu da pelota, eskoa sortzeko tokia, justu, Santeste banek eta eraman. Apezitxe zabalera mozu eta tanto edarra. Eta ja. Bi eta bat. Nako akolako berdu, txaparen gain gainan eta bizkorra. Erne egonda, Liceaga pelota hortara, baino ezin ezkoa zen jatzea. Apezitxea sakera. Zabalean botekin, sakea zabalera indentzio guztiarekin. Santeste banek, ora! Iru eta bat. Hori Santeste baren utxe bezala apuntatzekoa, misteri gabeko sakea. Bai. Baina ondo jarri da bera pelota hortara, baina. Bai. Iru eta bat. Sakea bainaten zat. Berriro zabala atera du. Boleaz, azerantzuna mandio Liceagak. Horek ere intentzio guztiarekin pelota txiketu zabalean. Eta tanto, bi eta iru. Ederra, ederra izan da beretan. Hemen atxeenik ez dago, tanto egin orduko, venga, sakea. Sakea Liceagak. Landak errebote ondutik ezko sortzeko tokia justukoa, gantxo ez da balera, derra Liceagaren nahi iruna. Ongi sartu da pilotaren azpian, agian aukeran azkartxo egiten du da, eta hankagelean jo barizan du gantxo hori, baina oso mundu batu da, oso ongi gurutzatu. Momentuz hasier, zei tantoak oso politak, eh? Bai, kenduta Santeste banek gora duten pilotaka hori, beste guztiak egin jak. Zakea Liceagak, ezkerre zaire zerantzun apesetxeak. Liceagak biparetakoa, erne apesetxea zabaletik txokora. Liceagak txokoa jokatu. Landak ezkatu ezkerre zazeratu, Santeste banek bolea zeraman. Apesetxeak irugarren kuadrotik ezkerre. Santeste ban, zeitik ezkerre, ui, bora. Azken nosaren goiko kantoia egin jodut, pilota gara. Bai. Lau eta iru, urdinak. Eta kantoia jo ondoren, goikotetxua jo dologo, baina kantoia jo eta barru nintzen baritz, ona omen da. Abai, eh? Bai, bai. Behin Trinitate plazan, hori zuen gertatu zen, ikusten ari nintzela, eh? Eta goiko kantoia jo zen, karo, orduan pilota gorak atera zen, baina botea kantxaren barruan egin zuen, eta jo ezan izan zen, hori hori nadela. Bueno, apesetxearen tantoa. Berriro ritmo diarekin jokatu den tantoa eta zabalean erabaki duko izuetarrak, bi tanto zaurrete dira urdinak, bainata pesetxe eta unaz landak bost dituzte, inaute Liceaga, eta handik esan beste banek iru. Bai, gantxoarekin ez du askorik behartu oso urdun jo baitu eta kontrera esan bikain. Zake apesetxearen zat. Boleaz Liceaga, kondo erantzun. Apesetxeak luze txokoan. Ezkerra zaso Liceagak. Ongi, atera du pilota. Landak, lauteretik azeratu. Bost erdiz Santesteban, apizitxe txekan utzi, arroegi. Liceagak atzeratu, landak lautik ezkerre, zondo. Zeian Santesteban, ona da txokan, zabalera, intentzia bai ona, baina apizitxaren pelota txapara joan da, eta laugarna, gerriko gorri ditugunde Liceaga eta Santesteban, entzat apizitxe gatu duen lehenengo pelota, lau eta bost. Sakea, inau Liceagaren zat. Eta esateko, ikusi entzulentzatu harra,
nahi galdi mazu komentarire batekin, torneoaren inguruan edo partioaren inguruan, lasei egin eta demora baldin badaukagu, txarteren baten, aldekin duko gara zuen komentariak irakurtzen. Zadeste baina jaso pelota, bezetxea golea, zarro. Iziagak ezkerretxokoan, ederki utzi du, erne gonda. Abezetxea, Zadeste banek lautik atzera. Landak ezkerra irez. Luzen Iziagak. Landak zeitik. Zabarera, Iziagak jaso abezetxeak. Iziagak ezker paletan sartu nizuen, bolea zorain Iziaga, ezkerra jaso abezetxeak. Iziaga zabarera, ederra! Txokoti zabarera eta bosnako berdinketa. Guantxo gogorera firmatzen dukoa. Oso tanto bolita. Mikain, mikain zabaldu. Badek ezue, hainbat laguntza izate ditugula, torneoan zehar, eta segur nago laguntza join artean, eta hemen batuz ere auzoko tabernariak, oraintxe bertan jarrita gutela telebista, ara, pasa eta falta. Saka luzegi. Oso luze, ia zeira atera du. Bai, ez atera nioan aurrera biak etzirela sake asko aprotxetzen nahi, labur ateratzen etzirelako, eta horrein montan uste luze ateratzen joan dela baina. Sake zegendako leheneko falta, apesitzearen eta sakea, ez atera nioan itzen zuen bezala ziren, digoko hainbat tabernetan, ba, telebista jarrita dagoela, streaming bidez eskaintzen ari geran partidu jarritzeko, beraz guazen hartze ditugun lagunak agurtzera. Jose Mari Taberna, Platero, Antiguoko Bodegoia, Danena, eta Gasteiz, bien bitartean hemen kontaketaren nintzenean, bere jarraituko dugu bere ala babesleekin, apesetxeak egindako tanto izan da, zazpita guztekoa. Ez, Litzeak gau faiatu dut txukuen. Litzeak gau du, bale. Iragarki begirari nintzen, hau bai, Litzeak galdu duena, sakera boleaz esartu da, eta galdu egin du. Bueno, ba, gero laguntza jakei gure bauzkagoen oski, Trikuarri, Nian Bentaberri, Antzara, Olillos, Luis Taberna, Aspaldiko, Urgain, Bentaberri, Campus eta Zarika. Nola izan daba, zeigarren dante ikusi eta unes landak ezin izan duela jaso? Bai, Zein iman behar diot? Nik uste dizteak egindako da, zera pentuko, bai. Rapetxe pelotaka zai hau zidio, landarit ez da azte bitxu. Segi eta sortze. Zake Alizeagak, apetxeak ezkerra zabalera erantzun. Alizeagak zabaletik atzeretu. Landa, bosterrian. Alizeagak txokan utzi, apetxeak jaso, txokotik txokora. Alizeagak zabalera, zehon, non gainaretu egituen biak. Ezkerra txokotik zabalera, Alizeagak egindako bere bonkarren tantoa. Zazpi eta sortze. Oso bizkoa tukuan partidua, asier. Oso bizko, erritmo dunia jogatzen eta aurrelariak tantoa azkar bukatzen. Egera, 8 minutu partida zidera eta amago zanto. Bai, bai. Eta egindako asko gainera. Liziagaren sakea, ui! Bueno, etzen izango pasa ez. Ez, barruan zen hori. Barruan zen. Zota manoso bengo izuetarra. Bolea Sant Estebanek eraman. Apetitzea zabalera. Liziagak txokora. Apetitzeak ezkerro zeso. Sant Esteban atzerak akorrika bostetik. Hemen esku inez. Jonas Landak lauterekin, ederra pelotaka da. Sant Esteban, zeitik. Justu jasota entregatu, ahogako zudan aukerako utzi dio Liziagari, honek biparetakoa, ara, kanpora. Edo zer gauza egiteko aukera zukan, ba, asier, eta galdu egin du. Bai, bai, eta... Beherazi eta zazpi. Garesti horrentzin nire horrelako opariak, ez? Zortzinakoa jartzeko moduko pelotaka zuen. Segurari berak gara ikusi dut txokan badia tantoa, atzen ere bai, biparetak egin dut. Zakea baina eta pesetxearen zat, bitantuz irabazten urdinak, behiratzi da zazki. Zakea atera du, Sant Estebanek erantzun bosterretik. Unaz landa jaso, zabalera moztu adarki, Liziagak eta tanto. Bikaina. Zortzi eta behiratzi. Horrein gontan gantxo bikaina jodu, ni uste bi aurrelerek ere gehitxo ari dira txokoan duzten. Pilotaka frontoi hau normalen jo zabalegoa da eta min asko egiten da zabalea. Bizeak egindakoa zitan, to. Eta bainatek egindakoak bost horietatik bizak ez eginda. Zakea Liziagak. Erantzun airez, apetxeak, atzeratu Liziagak. Bolea, zunaz landak. Sant Esteban.
Lauteretik. Ezkerra ere zeraman landak. Santestebanek irutertik jaso. Apezitzeak irutertik. Bolea Santesteban. Ezkerrez Zabaleta apezitzeak, jaso biziagak. Apezitzearen bolea. Santestebanek jaso. Landak azeratu. Bostarri Santestebanek eraman. Apezitzearen gantxoa, Liziagak ezin. Amarreta forti. Eramateko azuen. Eta baina eta bizitzaren partiduari orain arte pegatxo bat jartzekotan, zer gantxuz bai airiz da baitu dut, kostatzen ari zaiola Zabaleko raio bietzea. Amar eta zortzi, eta zitzeak azken honekin egindakoak zei, oietatik izakez bi. Aurrelariak biak egindakoetan berdinen daude. Biziagak egindako zei, eta apesitzeak egindako zei. Zakea baina eta apesitzeak. Ezkerrez, Santestebanek erantzuan. Unaiz landak, laukik ezkerra zoteko pelotaka da. Bertara doa, lauki, laura, Santestebanek eraman. Apezitzea txokoan, huts. Beratzi eta mar. Oso nazen, movimentua biketan egin du, atzetik aurrera joan ez, baina txapara joan zeio. Beratzi eta mar. Eta bi aurrelariak, partiduaren protagonista. Bai, bai, bai. Zalantzari gara. Betik izan izan nahi dugu, hemen antiguan ba... Aurrelariak guztitzeko aukera gehiago izatu kontera eta biak ere alakuzte doa gara egituzu da gaur biak ari gira azmatzen. Gantzen ere bai, biziaga baino biak ondo. Landaren pelotaka da. Santestebanek ostertik ezkerka da dikaina. Ederra. Zeitik eraman landak. Zeian da Santesteban. Ezkerra zotako bolea apesetxeak dikaina. Azte errekurtxera gutxi den hor. Ezker bolea. Hamaik eta beherazi. Bolea bolita, eh? Bai, uste gantxorako apurtxo bat berandu iritsi dela eta hor xeatero du bere rekurtxoa, ezker boleak, bai, pilotak Zabalera egin dio eta ezker boleaz bikain. Sakeako izuetarrak bi tanto dauzka eginda, sakez, izak ez du bat berare egin, eta sake bat galdu. Sakea Zabalera atera du, Santestebanek erantzun. Landaren pelotaka da. Bueno, gainera tontorren inguran, duzen hor da, asier, bera eskuini izan da, ezkerrez bola horiek, ezkerrazten bat ez ez direla, arrezak ez eta baina oso ondo zen. Una ez landak, lauter dik gara, honetxe baitzuela zertxere pelota honek, landa galdu duen lehenengo pelota. Tantorik ez du egin, galdu hau xe galdu duen lehena, amar eta maika. Bai, tantorik ez du egin, baina bueno, oso sendo jogatzen ari da, frontisean altura onge bilatzen, eta orain arte oso partitxukuna egiten. Giziaga korrezak, pelotaren bat gaizki jote duen edo... Bai, behaz puntan uste. Atzapar puntaren bat, bai. Bai, bolte hartu duela. Bindu du. Amar eta meika. Amairu minututan. Ogeita bat. Bai, hori izan arruan. Tanto. Amairu minututan ogeita bat tanto. Irabazen ari den bikoteak. Jomugaren, hogeita biaren erdia egin. Atzen txike bat hartu dute pelotariak. Altzatu gira eta badoa, Einaut Liziaga sakea ateratzen. Geroko partidurako protagonistak ere kantxan. Fernandez Arrios Arrao, Oliden, Senar eta Laskoz. Sakea atera du Liziagak ezkerri ere zerantzun abezitxeak. Aurrean utzi apezitzeak, jaso Liziagak, keino egin apezitzeak, zi eztak abena rapazitzen laguna, bai. Hone, ja. Apezitzaren pelotak adatzera, Santestebanek bolea, zera man. Apezitzaren bigarreko atretik Zabalera, gorputza ia lurrera botea zera man du, Liziagak ezkerra zatzeratuko izu, eta rak errebotera dator, erreboteatuz, errebotean sartu horretik, ez zuen errezena, merito horra apezitzaren izan da. Utsi izan balio pelotari errebotara joaten kalterik ez. Zer eskua sartzeko tokirik ere zeukan. Bai, eta pilotaleku honetan batez ere mina aurre egiten da, ez Zabalean. Pilotaleku hau normalaino zabalago delako eta errebotean normala baino laburrago delako. Eta irutzei da askotan batez ere aurrelariek ez dutela berbezere bilazten. Askotan txokoan eta jakoak egin ez eta gehiagik dukatzen dutela hortan. Zake apesetxeak.
oso sonorko eta astua alde txikiekin dijoa partidu guztia orain begira. Orantxe partidu galderik handiena. Hiru tantoko errenta bigarren aldiz, 8 eta 5 izan dute aurrena eta orain 13 eta 10ean bigarrena sake segindako tantoa Beñat Apesetxeak egin duen sake segindako hirugarrena. 13 eta 10. Sake Beñatentzat. Lautarrian bat egin, sake atera, boleaz bizegak, kanpora. Amaro eta amarro, zaket justu hori xene izan duen ez kanpora bat, baina zabalera bat hori, zabalera intentsi guztiarekin. Eta gehiagi ireki du eta kanpora. Amaro eta amarro. Baina hori hartu, hobartu behar du sake restoan bat egin du tanta, baina oso zaila dela bolea zabalera egin da tantoa gortzea. Eskutu dut da, txokora bota eta jarraitu du tantoa betzak. Aukarako pelota Lizeaga kazeratu, landak azkarra ere zeraman. Ongi eskatua. Sant Estebanek atzera arrimatu. Landak ezkerrez. Boleaz Lizeaga. Ezkerrez Apesetxea txokoan. Lizeaga jaso. Biparetakoa era. Txapara. Ai. Egin atzen bat. Intentzia bai ona. Bai, bai, bai. Baina oso behetik bota duen biparetakoa izan da eta txapara. Ez dio behar betzeko gurpila eman eta txapara joan zi. Amaika eta mala. Bi atzelaria partiu serioa egiten, bat azin bestea, bi aurrelaria gusa usal jokatzen. Nik uste guztira dihoa da oso partidu polieta dira, zien. Bai, bai, bai. Entza, hogeita bostantetatik ekerdu dut azortzio, garri, gara, egin dako akasko. Sant Esteban eka horrean utzi, bineta Apesetxeak ezkarrez atzeratu. Hor, hor. Bolea Sant Esteban. Apesetxeak ezkarrez bikain jaman dio. Bolea Sant Estebanek ere mazabalean utzi, landak aukerakoa. Gozatu zatzera arrimatu ezkarrez Sant Esteban. Apezetxea irugarren kuadroan, nuztu. Izeaga jaso. Landak irutaritik atzeratu. Sant Esteban, zeigarren kuadroan. Beno, zan dut egin, lamur pixka bat egin duela, baina bueno, bere ala bakartu du, eta eraz, atzen horrein dipada bakarren bat atartu ez zabali duena, baina ez da, oinala kaitzak eriko rebotuko partidu. Landak aukerako pelota atzeratzea erabaki, bolea zera manola ala Izeagak, landak beste bat, arrima dutakoa, ezkerrez. Ezkerrez baitere, Erama Sant Estebanek, txokoan muztu Apesetxeak, eta ez jaso. Lizeagak, lau tantoko aldea. Ba, nik uste eramaterekin nahiko lan bazuela. Eramaterekin nahiko lan bazuela, baina ez da konformatu eta nik uste inakkoa zabalera egite joan dela, Lizeaga. Hor ikusiko dugu, bai, hori izan bera intentzioa eta ez dugu musak usko. Guk hemen badaukagu monitoria partia ikusteko, baina etxeetatik eta hemen inguruko tabarrentatik ikusten dutenek esaten diate ze ondo egiten duten gure teknikariek lana eta ze ondo ikusten den. Telebista txikian da ondo ikusten dugu, baina telebista ondian, ba, orainik eta gehiago ikusten da norketaren emanaldia duen ba, kalitatea. Landak azkarraz galdu egin du eta amabi garrena etorri da gorrien, amabi eta amabi. Landak galdu duen bigarren pelota. Bai, eta urutzen partidua momentu klabe baten dagoela, eh? Iru... Ez dute... Bea, txokotik ateratzea da. Ez dute partidua usten eta entortxe da, begorriak. Batzu behira txokotik ateratzen artistak. Biarek usuko gode bidez egiguren. Ia beti... Ia gabe beti txokotik ateratzen duena. Baina Lizeaga korein arte zabaletik ateratu, horrein txokora joan da. Tanto jokoan, Lizeaga bolea zabalera. Apezitzea zabaletik zabalera jokatu eta tanto berak egin. Eta, eh. Amaseita Amabi. Bai, bitzei pixkat eniotek joku klasikoago egin beharko lukela. Atzera kargatzeko gaia badu. Eta pixkat gehiago landa bilatu eta gero honen ona duenean bai, baina ez urrundik eta hor ari den bezala, ez? Baina Apezetxea artista da aurreko joko horretan eta pixkat hori egitetu beharko lukela bitzeit. Erantako txapeketek eta arneoek asier gauza dago daukatu dena. Jode zagun ez dakik gu zeinek irabaziko duen, baina jode zagun, baina eta Apesetxeak eta landak irabaziko dutela. Horiek zenketu da final erdietareko. Baina urrengo partidurako, irribarriak eta jokatu erratzen da Lizeagan da kontra, ba, ura ba, final bat zera da, irabazten duen aurreo eta hori da, kalera. Final hau ben klasiko bat. Hori da. Beti da, ara, nereza txarra izan da? Nereza txarra izan da, baina ez Solano, ez Txoperenak, eta gainera horrek gelditu da Beñat Apesetxea pelotari begira. Barruan, barruan.
Barruan, vale. Barruan, barruan. Vale. Honek pixka bat konpontzen dut, izagari akutatzen dio kontaktoa. Ez dakizu nola ikusi gozu, nire niuti zer, apesetxearen pelotak, goian txarra izan dela. Ba, begira, bai, baina gero kainoa gati berak ez dut. Bai, baina, ez que lehenos komendu dizu duena, eta esan zuena, txapa ez dut jotzen, azken losan ez da goiko iskinean jo, barruan borra egiten, bote egiten badu, nada. Ez du lako txapa. Hori pasatuko zen. Bai. Justo ezin betela horri bai, antiguon, goiko txapa pixka bat atzeago dago, azken losa baino atzeago. Bai, bai. Horun posible da, azken losaren goiko ertza harrapatzea, txapa ikutu gabe. Bai, bai. Apez etxaren pelotak ada mairu eta amasei, eraman bolea Santestebanek apez etxe, ah, bueno, ez du eraman. Txapara, txapara. Santestebanek adu duen bigarrena, berriro lautontoko aldea. Amazazpi eta mairu. Lautontoko aldea eta orain bai ikusten dut partidari hausteko arriskoa. Zake apez etxaren zan. Zake erekin egindakoak lautanto dauzkoak ezuetarrak. Tanto garrantzitsua ondoren gol. Zazpita amairu. Ezkerrez jaso dut zegoenek, apesetxea txokan moztu, bote txarre gendio, ondo jaso dolaren Lizegak, apesetxea zabaletik, bota dejada, jaso Lizegak, ara, landak ere da zer gauza egiteko zuen mapelotari. Kuadro terdian hartu, frontizetik hortxe lau metrora zukan pelota, dena egiz ezakein, txokoan atzean, bueno, zabalera bolatzea erabak dut, galdu egin du pelota, amalau eta mezazpi. Asierrak esaten zuen, asko balio zuen tantoa. Hai. Ba, gorri entzata, marota, mazazki. Zenba kostatzen atzelari horre, aurrera itxi eta jokaldi egin gabe euste horri. Sake luzea. Sake alizeagak. Baruan. Baruan. Eraman. Justu, baina goti golez eraman dugu. Oh. Ara. Eta lain alizeagak etxaparra, txokoan. Bai, litzaga denetik egiten, ez? Zortzi eta malau. Tanto bikainak egiten, baina gero galdu ere errez. Eta horrela zaila da, uite dira izte. Zortzi eta malau. Sakea baina eta pesetxeren zot. Dego kotorrenio, giriro gita mauzgar nizio, bai. Baina orain arte ez zuten bine ere jartzen, Donostiako azten agusiko jaien egiteragoan partidak egoten zirela handigon. Jartzen dute orain eta, bueno, eskertzeko da. Jakitea baloratzen handigun zer dagoen. Gantxo zabaleta, pintxeak eta dikaina. Eberetzi eta malo. Horain guan bai. Horantxe asier partideko zulurik handiena. Azitik aurrera bikain joan da eta bikain gurtzatu. Horain guantan hon gizartu du eskuan. Eta nik uste gantxo zegin duen lehen tantoa. Beste bat ere egin du, baina nik uste Lizeagak eramateko modu da zuen. Emeretzi eta malau. Zake atera du. Zandeste baina gerantzera. Abezetxeak ezkerrez. Ezkerrez atzera Lizeagak. Landak eraman. Ea horre. Lizeagak indertzu atzeratu. Ezkerrez errabotetik hartu zen pelota, baina ondo eraman duen landa. Lizeaga berriro atzera. Boleaz landa. Zandeste ban, iruterritik. Boleaz landak eraman. Zandestebanek irutik, arrimatu pelota aire sartu da, ormara baino lehenago. Landa, ezkerrez horrein apesetxea zabalera, Zandesteban atzerak akorrika dator, Zubietakoak, bosteritik eraman, diparetako airez, Lizegak, apesetxea jaso, zabalean dutxi, txokora! Lizegak, azean jarri du. Zekit, berriro kontari matizitu duen hartu hor. Bai, eskin eskuan nako egin duenean. Bai. Ea, naztu dabil, naztu dabil. Apezetxeak tanto eta hogei garrana. Hogei eta malau. Tanto honetan ere, bueno, irulau zpabos pilotaka joditu atzera, tantoarea dominatzea lortu dute. Baina gero berriro, ba, atzera jotzeko pilotaka ederra zuena, gaina buruz gain pasako zen landa, bat nako egin eta... Eta ez dute domin hori aprotxatu. Hogei eta malau, bi tantora garaipena, lehenko gunean ere ja... Lehenengo garaipena... Lehenengo partida lortu zuten. Hogeita bosun dideko partida, oso oso bizkor di joak iguna. Eta hemen ere, garaipenetik gertu, dena esango dugu, ja, matematikoki beste tanto bat eginda, seguru sartzen direla final erditan.
Hogeita batekin, seguro. Sakea bainaten zat. Sakearekin, lau tanto. Einau gizagak, sakerekin tantorik ez eta sake bakaldu du. Aukien eserita zen astigarrakakoak, antxara teratzen azkena. Eta hor dago izuetarra. Atera du sakea. Ezkerrez atesteuen erantzuna polita. Zeitik landa, garrimatuz. Boster bidez antesteban, utzi abezetxeak. Ara, landa galdu. Galdu duen laugarren pelota, Xier. Ama bost eta hogei. Bai, bai. Bueno, galdu ditun guztiak ere batera behartu gabea izan dira. Eta bueno, pena baina orokorrean partida zero egiten dela ari dela esango nuke. Pelota aldatzera, materiala ez dago komentario egin. Bai. Zegozko materiala daukago, Xier. Nire gustatu zait. Urdinak atera dute pilota hau eta gorriak berarekin jarraitzea pentsatu dute. Superenak adierazten digu bi zenbaki duen pelota dela. Hori da. Baina orain arte pelota berarekin aritu dira partida osoan. Gizea gaskoin belanburua urratu du hor odoletan dauka, baina zertu ez. Superen. Jake atera ezkerrez landak erantzun. Gizeaga ezker ere zabalera Arrezitzea jaso Gizeagaren bolea indertsua txokoan eta tanto Amazita, guai Amazita, guai Bikaina boleaka da Sakea inauten zat Oba Lizeaga Erdi atrezako sakea bolea Zerantzun apesitxeak Zantestea bane jaso. Landako zetik. Bote txarra egin dio, ondo jaso du Lizeagak. Apezitzeari ere bote txarra egin dio, ondo jaso du, tanto. Bai. Ez zuen erreza. Ez zuen matereza. Ez, ez. Ena motiko bizkarra baita hau. Lizeagak gretzun, espero bestela ailegatzuk azemen, ja tanto eginda bestela utzi du. Geratu eginda, geratu eginda. Ba, lehenko egunean bi tanto zirabazitzen, orain bat zenbaki duen pelota. Lehenko gunean nioen bitanto zilagoazi zutela eta ja hogeita bat egiteak aurre nahi gazute matematikoki finalerten egoteko hori lortu dute. Horaik garaipenaren bila. Zakea zota maroz erantzun Lizeagak. Bolea zetxokera, apezetxeak, Lizeagak ezkerrez zetxokera. Apezetxeak jaso, ezkerrez utx. Lizeagak eta botatu da partidu. Hogeita bi eta amasei. Neurketak hogeita sortzen minutuko iraupen izan du. Estadistika remasatzerakoan Lizeagak egindakoak zortzi tanto, galdutakoak bost. Bere atzelariak Santeste Bantzu Ibietarrak tanto bat egindutik galdu ditu. Apezetxeak egindakoak amabost, oitatik esakez lau egin ditu, iru pelota galdu ditu. Landak ez du tantorek egin eta lau pelota galdu ditu. Hogeita bi eta amasekoaz, zer eritzia, Xier, zizame hori dazu. Bueno, partidu bizia, erritmo ondien jokatua, baina azken erako niretzako akatsi gehiagi egin duzte, bat ez ere Lizeaga esango nuke, Santestebane partida oso serio egin dure eruditzaik. Eta, bueno, azkenen ba urdinek ikaragarrizko partidu egin gabe, ba, oite bileritxi eta hauek final erdian izango ditugu. Bueno. Gaurkoan ez zeken bairi tokatuko, baina ki. Gaurkoan ez zeken bairi tokatuko, eh? Ja, gehitxu izango goi, eh? Bai, bai, badazpada, badazpada, ez dugu esango tokatu zaigunik. Bueno, bueno, protagonisten bila, zula zei egon azier, edo Juan Martu zutokira Juan, eta berea beharko.
Bueno, irabazletako bat, baina eta bezitzea, zorionak. Zerri asko. Lehenengo partea oso horrekatua joan da, inork ezin igez egin, bitantoren gora beran da, bigarren partean arrez nagozitu zeate. Bueno, erre, xortxe, xortxe biliga, eh? Zazionen tantok. Gure alde ate dia, nahiko pelek dukizan du dia, minio, bueno. Gure alde ate dia eta oso kontentu. Objetiko beteta. Hogeita batekin final erdietan zaduten, irabazitare final erdietan objetiko beteta. Bai, guain, primeros de grupo pasatuko ga, guain haber beste grupo nola gelditzen dian, eta haber semifinalatan zeiten duen. Usakarekin ondo asmatu duzu, eh? Lautan eta lortu dituz usakarekin, ondo moldatu zea. Bai, ondo moldatu. Motxa marreiten dut, zera pasa sake bat bakarra do, hor duen deskonfiantza zehatzen dit, eta motxa marreiten dut, mina ber, final erditan, geixio sakatzen dut. Buskaman hori begiratu, eh? Goizutan ebate batean goda telebistari begira. Bai, baton bat zukongo dira. Gehinak goizutan fiesta dira eta gehinak parrandan nengo dira. Baina, bueno, baton bat familiko eta lagunak eta batzuk behira india. Bueno, eta esaten zen idan partida ziarrutik irabazten baldin bat, gauean bai, festara. Bai, gaur gustorateko. Zerrako zuen gaur, festarako? Gaur zen kuadria neuna. Gaur bazkaria ginen, bazkaria ez gaion, baina guain gauen zezenak tare badau eta ospatuko du. Barionak. Eskerrik asko. Bueno, a ber, sekuntatzen digun unaz landak. Bueno, unaz, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, irabaztia importantea zen, hogeta batekin erizatien bainetik ja final horretan zen duten, baina irabaztia ja, ba, lasaia gora indik. Bai, aurrekun irabaztia gaur tanto matekin, bueno, matematiko kiet, bino, bastante piratu ekiko genuen. Ino, irabazti horazton gaur baio bai, eta hor datorri gaur. Aurlaria luzitu irazte, kostakin zeitzu gaur, atzelegin gehiago kostatu zeitzu gaur. Bai, ni uste gaur partio txarra, faio de xente eta aurreak asko joatute, elkarrei pikian bezala da, eta bai, guri lan gehiago tapatu egun. Eskarrik asko, azarionak. Eskarrik asko. Bueno, a ber, ze kontatzen digun Einaur Lizegak. Bueno, bata metro laro gita hemen 8 zentimetrokin genuen, bestea metro laro gita mairurekin Einaur, Artxaleon. Berdin. Ez dela posibili izan. Ez, bueno, hasiera nahiko txukun hasiera. Ege horren eire nekiak kalte azkeneako. Da hoxe, azkenean juntzaizkigu taka batian. Da hoxe, bukaren da hoxe. Aurrelariok ritmo bizi bat eman diozu de partiduari, gauza batzuk atera zaizkizu, baina utxe egitera dokatu da. Ba, izan duten bezala ez, hasieran bai asmatu bai. Ego nekian kalte horrekin, ba, batzuk behar agundia eta. Da, bueno. Eman buru azaketu, urrotu duzu, kolpe ere madokazu, edo? Ez, beti lurre gotatzak guan da beti ere rozatik, et? Da bi erida zikin dazkat, da beti odoletan, beti ere... Baina, bueno, hoi, lasai, horren kulpa ez da ezer ez da, horri ez da herri gotatzei. Bueno, baina, orain urre gotatzei zu, irri barri eta derri gorrez irabazi berra dago, bestela txapeketa urrugutako zaizu, et? Bai, bai joa irabazi berra da, da baneare pudoike puntuazi joona, hauen kontra emeretzi nintzuen, ordu noi dire... Ba, puntuazio bat juxio nien bihar. Ez berdin da, zuek irabazten mali mazuen eko, ha? Haiek jokatotako bakarrak aldekin dute zuek ere bai, ba, irabazten duen aurrera. Tanteak ez du balio. Izango ditu noi da. Ba, bueno, aldeun nahin, saiatu irabazten, da bize, aurrera. Animo, eskarrik asko. Hai, zuri. Bueno, da, falta zaigun lagunak. Endika. Jaiotze ziturengo pelotaria, oberen aldekin ere dena, Endika, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zarmoz. Ongi, bueno. Buentona pixo bat hori, estrañite egiten txuna eta pixo kolokatzea kosta. Zer da, lehenengo aldia hemen jokatu duzula? Bai, lehenengo aldia. Horretan espeziala berezia da, batzelari izan, ez da? Bai, bueno, hori gaur unai osoan gaitu da, eta pixo kosta egintzegur. Lehenengo partea ondo aguantatu duzu, baina bigarrenean ja ez da posibili izan. Bai. Hasieran hor bili gara bitanto, guk bite gintun gero beste bit, eta hola, minio gero eskautin zaizkigu, eta azte. Bueno, urrengoan beharko du, gaur ez da posible izan, urrengoa irabazi eta filan lardietan. Eskerrik asko eta animo. Bale, eskerrik asko. Bueno, ba, guk ere orain atxein txiki bat hartuko dugu, baina lasai, bos minutu barru zuekin jarraituko dugu eta, orain txarte.
neskak badakigu nola egin, adi jarri eta elkar lagunduz. Lasai aterako gela zelaira, ehuneko ehuna eman behar dugu. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Blokeatu da segi. Eutsi, bai! Bultza, venga, venga, venga! Iso, hemen nerea daitza. Onda, onda! Onda! Hori, hori, hori! Venga, brea! Eutsi, eutsi! Eman egurra! Bai, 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 bai! Euskara, bihotzetik Espainetara. Bueno, ba, lehenengo partidaren berri eman dugu, eta hor badakizu, garaipena Pezitzak eta Landak irabaz lortu dutela, hogeita bi eta hamasei, Eñau Lizeaga eta Endika Santestebanen kontra, eta ez bakarrik garaipena, baizik eta final erdietarako txartela. Kokaudako bi partidak irabazin, da final erdietara, eta orain, ba, urrengo neurketa, Irribarria eta Gabirondoren kontra jokatuko dute Eñau Lizeagak eta Endika Santestebanek, eta hori irabazten duen elikotea, ba, final erdietan izan dugu. Eta lastar hasiko da, gehin ez bost minutu barru hasiko da, nagusien mailako partidua. Bigarren partidua izango da lehen gokunean galdu zuten Fernandez eta Oliveren zat, hauk beraz derrigorrez gaur irabazi beharra dukate, eta irabazteak ez du esan nahi finalerritan lehudekenik, baina garbi dago galtzen maldin baute ordu amai ja txabeketatik kanpo galtzen dira. Gerriko gorriz beraz Fernandez eta Oliveren, Fernández, Jorge, Herrio Sarra, Fermai Urkoa,
hogei urte dauzka, metro iruko gita malau zentimetrorekin, ere atzelaria aratzo liden, hori otarra, hogei eta bi urterekin, garriko urdeinez ditukunak, segun nago ondo zokotzen dituela, ondo matadan azier artegak, Beinat Zenar, hogei eta bat urteko atondarra, eta Jon Laskoz, hogei eta bi urteko argizuarra, txigar, ondo zokotzen dituela denak ere. Bai, gehin txuinan kontra jokatuta, o entrena dutza bintza, bai, eta bueno, ni uste partide erik edo gula aurrian, eta ea pilotaria bere nomina amaten dut. Batik esaten dit, nola ekin erdoen partide guztuko, ez izanatez, ez zaion ateratzen, erreko nahi. Ba, nire nena hilete bizteko partida dukatela, Fernandezek eta Lidenek, zier? Bai, hori esan da, bueno, gaur galdu ezkero, ja, elimen eta gatuko dira, irabazita ere, gero, ba, bueno, abert tantoaren arabera... Ba, elengo gunezu tantio txarra egin zuten. Horregatik, tanto... Eta gaur askorekin irabazi behar. Batera, telefono mugiko rean, diar uzinu dutera atorrita jakin dutera nola funtzionatzen duen, da baina alegin nolera azpikatzen, edo ez dugu asmatu, ondo azpikatzen. Gauza da, ez dutela ikusten. Pelotaren aurkezpenak egitera doaz. Fernández, Arrio Sarrako goi urte, metro iruko gita malau, Aratz Oliden Arrio Sarrako gita bi urte, metro laro gita iru, Beinat Zenarrek metro laro gehi, gita bat urte, eta ondarrak, Jon Laskozek metro laro gehi. Nau pelotariak aurkeztuko izkizuet, bueno, por un lado, los que van de Colorado, el delantero es de Fuenmayor, del club San Cosme, tiene 20 años y él es Jorge Fernández. Un fuerte aplauso para él. Bere atzelaria, gorriz baita ere, Oriokoa, Lapke klubekoa, hogeita bi urte ditu, bera da, Aratz Oliden. Lehengo guenean komentatzen genuen, tanteak sekolako garrantzia duela. Aurrelaria, ataungoa, Lapke klubekoa, hogeita bat urte ditu, galtzen duzunean, ba, bueno, ez dut esango, ez derik ez errepasatzen, baina beti hauzkazu hau. Aukera gaurera egiteko, baina hauek Fernandezek eta hori deneko zela amabian gantzen malina duzu ze aukera gutxi da ustazen horrela egiteko. Habe, ze pasatzen horrela. Epailak aurreko partidan genituen Txoperena eta Solano. Txapa irera Txoperenak, abertzea ateratzen den. Aka urdi. Ez alitzetek errepikatu behar, Txapa... Akatu? Ez alitzetek errepikatu behar. Bai, felizideko paredako. Bai. Eni ikusi eta nago, atxer, partidu baten, pelotariok, batzen duten dutura, eta horienek ere bai, Txapa jak elitzeko desiatzen zago ere, zapaldu, eta ikusi eta nago, justa berriro bota. Bai. Bat zenbaki duen pelota. Hala idazten dugu zulanoak. Arroja martxan jartzeko. Zortzietarako. Beheratzen minuto falta irenean. Zakatera duzen horrek. Ezkerre salidenek erantzun. Ezkerre Laskozek. Fernandez Herriol Zaharrak irutaretik. Laskoz, segitik eman. Olideren pelotak adabona da.
Las cosas que eraman. Ah, este motivo le tengo. Perdón, sé que estoy en esa cera tú. Las cosas que estoy en esa cera. Oliden. Las cosas que estoy en esa cera. Oliden, el bosque de paso. Tiro está pequeña, ¿eh? Azpiti que irte llena. Ocha... Soño de errarekin. Ederra, ederra. Azera Oliden. Errakoteko zulo ondora, ta tanto. Oliden egindako tantoa. Gaurko bigarren partidontako lehenengo tantoa. Bat eta gutxi. Biatzea ere egiten dute, tanto lehen tanto honetan protagonismo osoa. Pilotaka, pilota, pilota di bikaina, akutsi dute, eta azkenen oso ongi gozatu Olidenek, altura bika milatu eta erreguteko zuloan. Sakea Jorge Fernandez entzat. Juan Mayerko pelotariak. Boteko eskorra egin dio, ondo jaso du, kontuz. Ah, bueno, ondo renditu da bosta erdia baino lehenako pelota. Olidenen pelotaka da. Boleaz, ez zinera malaskozek, eta Olidenen bigarrena. Bi eta huts. Gaurkoan, lehen jardura aldean baina asko zera asira, obviamente. Aurreko partidua nozier, bi atzelarien artean tontu bakarra egin dute. Eta lehen ja, lehen bi tontuak, Oliden atzelari egin. Biek berak. Zerran dezek atera zakea. Ezker zenarek eraman. Txokoan moztu, ondo zerran dezek. Ezkerrez atzera. Laskozek eraman. Fernandez, irugarren kodron. Laskoz. Fernandezen ezkerka da ona da, rebotera da pelota. Bai sartue, ezkerrez oso ondo eraman Laskozek. Fernandezen guztu jokatu. Ezkerre Laskozek eraman. Fernandezek antxo zabalera. Jaso zenarrek. Bost erritiko liden. Laskoz. Oliden, oso ondo. Laskoz jaso bostetik. Olidenek lautik atzeratu. Ezkerrez ezin, airez Laskozek kodatu hori. Iru eta gutxi. Bai, horregen zat. Berandu iritsia, kaso honetan nire uste Laskozek utxe egindako bezala puntu behar dugula. Bai, ala jarriket. Atzeran geratzeko denbora bazuen, eta aurrera egitea erabaki, baina berandu. Saka Fernandez entzat. Lautarrian bote egin, intentzio guztiarekin zabalik atera, Sodamanoz erantzu zenarrek, ezkerrez Oliden. Laskoz, abizuko pelotariak atzera, ondo, errebote ondotik Oliden edo bikain. Zenar, errebotera doa. Eraman Olidenek, etzen ma pelota arrezo dixe, beste bat errebotea sartu behar dio nahu ez. Zenarren tantoa. Bai, eta tanto guztiago dekanago. Atzen bukatuak. Bat eta hiru oso ondo zen. Baita, bikote urdina badu horretarako gaitasuna, eh? Atzelari asko kastigatuko gaitasuna. Atera bainatek intentzio guztiarekin zabalera eraman Olidenek. Indartsu atzera pelota zenarrek. Olidenek eraman, zenarrek eino egin. Laskozek ezkerrez atzeratu. Oliden, bote txarre egin dio, ondoko zodu. Txokoan utzi. Zenarrek, txokora Fernandezek. Ara! Ezatu gabea. Zian joan dintatu eta azkenean Fernandezek emetxe zabalean egin duen lau eta batekoa. Bai, ni uste bere lulu atzera joatzen zela, ez du ongi gozatu, baina zabalea terezea jo eta inorretzegoen lekura. Eta hori xe azkenean. Arritzen izena, zier, atxeen erako parterik ez dutura hartzen. Eta eta bukatu urduko, gare betu dumeak ibiltzen ziren bezala zea, alaxe, eh? Bai. Tanto abukatu horreko, venga beste tantoa. Aire zerantzun duzak azenarrek, azera Fernandezek, zenarrek orain boleaz. Olidenek iruterritik atzeratu, marka gailoen lau eta bateko horriak derrigorrez irabazi behar dutenak irabazen ari gira. Ezkerrez Laskozek eraman, Fernandezek aukerako pelota, txokoan moztu, Laskozek jaso, Fernandezek ezkerrez arro eman, zenarre txapa gainean moztu, Fernandezek jaso, Laskoz kantxa erdi erdian, lauterritik, ondo atzeratu, errebotera doa, ezkerrez eraman Olidenek, atzeratu zenarrek, ezkerrez Olidenek, ezkerrez baitare Laskoz, eskuin ez Oliden, Laskozek bostarite pelotaka da, zeitik Oliden, bostaria Laskoz,
hori denek bosteritik. Ezkerre Zabalda moztu zen horrek. Ferrandezek bildu txokora. Ezkerre Zabalda zen horrek aukerako alauka Ferrandezek ez utzi hori deni. Honek ezkerre zatzeratu. Bi urdinak elkarrekin gian barazu egin ez. Ezkerre Zabalda denek atzera. Eskuinarek jarrebotea zaindu botibolea azko du laskazak baino ezin. Merito hori denena. Bost eta bat. Bai, eta hori den beste minutari badirudi, bai, bai, lehen jardun aldean, ah, bueno, itzen genuen ez, ez zela partidua ziren guztora aritu, eta horregatik, ba, bueno, aurkariek alde handia tera ez duten, eta gero, ba, maikia garatu ziren, gaurko honetan enbat egun ikasi dutela. Eta lehen momentutik, bikain jokatzen di gorria. Bostuta bat, Sotamanoz erantzun pelota horri gizonarrek, dipareta orain eta onarrak, Zabaleti Fernandez egasoa. Eskuinez laskoz, hori den pelota baina irutarrira jozartako atzera. Errebota ondutik, utx! Ez zuen bat, laskozen pelota horrek ez zertxe ere, asier. Ez, neko leku bat zuen, baina... Seita bat. Ez du eskuera ongi sartu eta bere joan zeio. Seita bat. Eta gorria pikeina zidera baina, urdinak ere espailatu behar daudete. Ez da gira, Jose Andrion, Jose Feliz epailiak. Senarri. Sakea Jorge Fernandez, Zuemaiarko pelotariak. Ataundarrak aire zerantzun. Ezkerrez Fernandezek. Laskoz, seitik. Hori den, lautik ezkerrez. Ezkerra irez, Senar Bolea Fernandez, Senarrek ezkerrez jaso. Hori denek lautik atzeratu. Bolea Senar, aukeraka Fernandezek, azeratzea erabaki, erreboteko zulo ondora doa. Ezkerre zeraman laskozek, Fernandezek moztu, tanto. Zabaletik etxokora horren sartu, zabia dira manoz gainera pelotari. Zazpi eta bat. Bai, eta dantzen dara iltzate, bikote gorria, eh? Lengo gunean egindako partidarekin, zer ikusirik ez dago gaurko, Asier? Ez, ez. Eta bat ez dira asirarekin. Lengo partidaren emantzaten asira beste bikote bai dirudi. Bai, bai. Zer ikusirik ezark, orduan Julen Alberdi eta Ekai Biziagaren kontra jokatu zen, ama bost eta bi egon ziren egotzen. Bai, bai. Gero pixka txukun duzuta markada, ja, baina gar beste bikote bat ikusten ari gara. Tanta jokoan, zazpi eta bat, hori denek ezkerrez. Senar, lautik, zeian da hori den. Bostetik eraman osko zen. Senar eta Olidien biak... Olidienek, ez un horretik aiko izan, zer hasier? Ez, Senar eta Olidien biak ala biak lazkao klubekoak, elkar zondo zautzen dutenak, nahiz eta bat hori tarra izan. Fernandez, moztu txokoan, paso. Bolea Fernandezek eman, ia korpuzten sartu diatelo eta Senarri eta Fernandezen merituz, gorrien aldeko sortzi garen tantoa. Bai, tenen zuen denbora eskatu barko luketela pikotu urdinak, apur bat Entzun zaitu egin, entzun zaitu egin, zer. Bat ez. Bai, apur bat eten partida, ea... Ba, bueno... Tanto jara eteten duten, beste pilota bat atera eta... Eta berein jokoa egiten azten dira. Zortzi eta bat gorriak Jorge Fernandez aratzo lidin irabazten. Txarte honetaz ebaliatuz. Merketa eskintzeko, ozuan ditugun... Tabernariak eko geratuko ditugu. Tabernariak eta tabernak. Jose Mari Taberna, Platero, hementxe Matia Kalean, Antigoko Bodegoia, hementxe pilotalekutik gertu, Danena doko gondizela xe, urruti xeago, baina urruti ez, Gasteiz, taberna. Ero, Trikuarri, hori hemen Matia Kalean, Lentabarriko inan, Antzara, hori hementxe pilotalekutik gertu Matia Kalean, Olillos, Ondara ere jende asko joaten da partia bukatu da gero eta ez dago pelotara lekutik urruti. Dana da pelotara lekutik hartu, Luis Taberna dagoen bezala xe. Eta azkenik, aspaldiko, Urgain, Bentabarri, Campus eta Zarika. Zortzi eta bat, sakea Jorge Fernandez entzat. Roa Jorge sakea atera, ezkerrez laskozek erantzun. Lautik ezkerre zoliden, ezkerre zui, zenarren pelotak ez dut egeko txapa. Olidenek ezkerrez. Era malazkozek.
Jorge Fernández ekatzeratu. Era malaskuze. Fernández ekezkerre zabalera. Zenarrek eraman. Oliden. Irute bitik atzera. Ezkera irez. Eraman zenarrek. Oliden ekezkatu eta ondo utzi. Fernándezek. Laskozek eraman. Ezkerrez Oliden. Airez zenar. Oliderek intentzio guztiarekin. Bosgarren kuadrotik zabalera mota eta tanto ederra egin dut beratzita bat. Bikaina, eta azte partidu hasiera eman dion Olidenek, eh? Bete-beteko, bi gorriak, eh, asier? Bai. Atzean otzu sendo, kondizien altura egokia aurkituz, eta horrein gainean nako hau. Fernández zero oso bizi, esan duke ezkerra irez gozak ez da bila, hori zira kostuzte jo gehien, txiketari honi, ezkerra irez zabaleko marra bilatzea, baina gainean etzean oso txuko joatzen hau ere. Beratzita bat, zeak atera du Fernándezek. Era, aurrelaria botera erantzutera joan da. Zabalera moztu Fernándezek, ezkerret askoze txokora. Fernándezek jaso. Bote txarra egin dio, ezkerret zondo jaso du laskozek. Fernándezen perotaka indertxo batzera, laskozek golea zeraman. Fernándezek bi paretakoa ez du asko ireki ondo eraman du. Zenarrek bolea zorain, herrio xarra txokoan eta tanto. Amar da bat. Gainetik pasitzen ez ezke. Dena ondo egiten hori gira, xer. Dena oso gira, bai. Zer, askozen bi pelota galdu egitu, baina beste guztiak, beste zortziak, bere egindako gira. Lau Fernándezek eta lau Olidenek. Amar eta bat. Bizko erdi joan neurketa hau ere. Amabi minutu. Intentzio guzti zatera duzakea zabalera. Botiboleaz eramaten alekin dut alaskoz, baina ezin. Amaika eta bat. Sakearekin egindako lehena. Fernándezek atera sakea. Ezkerrez eraman askozek. Fernándezek etxekoan, tanto. Amabi. Bai, eta apur bat... Bartza honetan final erdita sartu da dira, hoek, asier? Bai. Zuzenean gainera, irugaren partia itxoin berri gara, eh? Zake atera Fernándezek. Ezkerrez eraman askozek. Fernándezek txokan moztu. Jaso zenarrek. Ezkerrez Oliden pelotaka dagoena da. Bolea askozek eraman. Ezkerrez atzeratu Fernándezek. Errebotara dihoa eta boti boleaz ezin askozek. Beste bat. Hau da, marka, amairuta bat. Eta bat nagusitzen dira. Lehen jardun aldean Oliden eta gertuditzen berdina. Arize egotatzen. Zik ez daukan bikotea. Hori da. Zakea Fernándezek. Ezkerrez jaso da askozek. Fernándezek, ara. Behar zuten bat zantago. Intentzia bai ona. Ikusi du biperetako batekin tanto egin azeukala. Baina oso beti botatakoa izan da eta txapazkira bi eta amairu. Eta jendeak txaloak. Emozionei jendeak. Bara den betela. Bai. Baina etorri ezkero ez da. Hori da. Ez dut esango egita bi eta bida zenia, baina bai galtzen hori erena, pixka bat arrola joaten mantima dira. Bo, eta egita baldin bat dago, be. Iruaren zenbaki duen pilotarekin. Zaka, ez egun dara lentzat. Iru zenbaki duen pilotarekin. Ezkerre Oliden eko zondo erantzen. Gutzi zen horrek, lastoz. Lauterritik. Oliden. Bastean. Ezkerre ere zabalera, Berna. Zen horrek. Ezkerrez zabalera Fernándezek, jaso zenarrek. Fernándezek atzeratu, buruz gain pasatuko ote du, ez du buruz gain pasa, baina tanto egin du. Laskozek ezkerra irez ezin eraman. Amalau eta bi. Beste bizitasun batekin jogatzen, bikote barria. Hala, xer? Beste bizitasun batekin jogatzen, bikote barria. Zake Fernández entzat. Ake gurutzatua, zeitik eraman askozek, Fernándezek irutik, ezkerrez jaso zenarrek. Olidenen pelotaka da, ezkerroman gora. Olidenek galdu duen lehenengo pelota. Iru eta amalau.
Pelota berarekin handi, Asier? Bai, orain goz, bai, pilota berarekin jokatzea dut eta ez zitera begitxarra dutzen. Zenarek ere pilota handiekin min handi egin, bai ez dago horratzen. Aizu, leno esan dugu zure arreba aneraz, ha? Bai. Egun ematen hemen izango gola partia komentatzen. Asi alda berriko pelotan? Ez, amalanetan zentratu dago eta horrengo zentratu izia dugu aldeatera. Izango du bai horrein dizemora ometxoa bakarriko beto matatzen denean. Tanto jokoan da, amalau eta iru, Fernandez ekatzera, ezkara irut askozek eraman, iruti Fernandezek moztu, senarre jaso, Olidenek eskatu, baina ara, Olidenek eskatu du, Fernandezek jokatu duta bete-betean pelota txapara, laugarren tantoa, Gerriko Ordinez ditugun senarre eta askozek. Bai, txapara joan zaio, baina orain ere dominioa era bat agintea tantoaren alortua zuten bikote gorriak, eta oso azkar pasatze baitira tantoaren agintea izatera. Zake eta ondarrak, zabalera, hori den efeso. Ezkerre zindartxu daskoz, hori den errebotu ondazi, boti goleaz ezin. Hor meritoa loskozena. Bai, ezkerka bikaina izan da, azkeneko losan altura bikain bilatuta eta errebotu bezu baina jarri du. Boste da malau, sakea, senar, bainat, eta ondarrak. Barruan. Ez zuen horreti. Falta komarra, zenarrek azeratu, Olidenek ezkera irez. Bikain, Oliden. Atzera laskozek, ezkerrez Olidenek eraman, zenar, irugarren pasetik, bikaina pelotaka da, airez, eraman Olidenek, keinu egin zenarrek eta laskozen pelotaka da atzera, Olidenek ezkera irez eraman, zenarrek azeratu, airez Oliden, laskozek iruterritik, ezkera irez eraman ondo, Oliden, zenarrek zabalera, bolea Fernandez, zenarrek irutik txokan utzi, Fernandez jaso, arriskoa genitu ezkerrez laskozek eraman, Olidenek eskatu, ezko gozatu, aire zenar, botera atzeratu Fernandez, errepoteko zulora, ezkerrez laskozek eraman, aurre egiteko derazen, zenarrek irutik, Horreztokera. Horreta Manuz Laskozek, atzera Fernandezek, boleaz Laskoz. Oliden iruterrira doa pelota bila, boleaz Laskoz ondo. Olidenek iruterritik. Boleaz etxokala, ahi, txapa. Tanto ederra jokatu dute. Laskozek aldu duen irugarren pelota. Partiduko tanto izan da. Amabost eta bost. Eta horreko astean xue Laskoz ikusi genuen, eta gaurko eta beste Laskoz bat dugu, baina ez dira ez erantza. Ze ikusi gezaukatena. Bata jaiotu zetiotiarra, egin handizia edo eta hau argizuko. Tanta jokoan Laskozek eraman, Fernandezen pelotaka da atzera, Laskozek boleaz, ezkerrez Fernandezek, Laskozek boleaz eraman. Olidenek eskatu puskatzeko pelota dauka. Bai eman ere. Boleaz Laskozek. Olidenek iruteritik. Zenarrek ezkerra irez. Eskubinez etxekoan. Zerandezek. Jaso Zenarrek. Oliden kentza ardi erdian. Aire Zenar, ondo. Horror. Zeitik Oliden ezkerrez zabalela moztu Zenarrek. Txokora Fernandezek. Jaso Zenarrek. Zerandezek ezkerrez atzeratu. Ea Olidenek, Olidenek pelotak adatzera, bolea zeraman Zenarrek, ezkerrez Fernandezek, nazia zuen peloteriak, biparetako airez, orain Olidenek txokora, Zenarre jaso, Fernandezek ezkerrez, oso nazien dikoen tantoa da, atzera Laskoz, bota dejada txokora Zenarrek, jaso Fernandezek atzeratuz, bolea Laskozek eraman, aukerako Olidenek, ea hori otarrak, eman pelotari atzera, Laskozek, bolea zeraman, beste bat Olidenek, Ikaina! Eharra partidu bu, tanto bukaera! Ikaina! Ederra! Tanto bolita, eh? Bai, bai. Oso nalsian joan dena, baina amaira ederra. Partidu dugu tantoa. Aurreko ez esan dugu, Ikaina zintela eta gubea horrendik. Amaira honerekin.
Eta ja ditu bi eginak. Oli denek, zen mazen ikusgarria bat. Zira bost eta bide jala bidez egin ditu. Saka Ferranduzek. Saka Ferranduzek. Tanto. Bote txarra egin dio. Amazazpi eta bost. Saka segindako bigarna. Bai, eta ikusten da, bikote goria buru belarri amaiketik bera uzteko elburu garbiarekin, eh? Bai, elkar nola... Hori, elkar nola animatzen ari diren eta... Oh, sakez beste bat, hemen sortzi eta bost. Sakez egin dako iru barrena. Ara, eta sakez egin da beratzei baldu, eta partidua? Hemen umai bai. Gero hori gainera pasatuko zaien badin eta tanteoenekin gantzen badin badute urrengoa irabazita ere oso aukera gutxi izango lituzketela. Zekertaliteke, hiru bikote garaipen banarekin gilitzea. Gaur, Ferrandez hori denek irabaztu badin badute, bat multzo ontako ziren besteak. Ekain Lizeaga eta Alberdi, Jurun Alberdi. Bai, Jurun Alberdi eta Ekain Lizeaga. Horiek bat, eta hauek irabaziko badute senar lastuzek, ba, hiru bikote garaipen manarekin izango genituzke, baina hauek oso oso tanteo txarra dute, eta... Ba, benetan etorkizun iluna. Kanporatuta ez leduke, matematikoki. Baina bai, oso oso aukera gutxirekin. Garrantzia handi duak, hemendi partia maila jogatu dituzun tantoak. Tanto bakitzak asko balio du, edozen bikotaren zat. Hemen sortzi eta bost. Zakera Arrioxarra, azken bia segidan lortu ditu. Zaketea du, Laskozek zeitik. Oli dene bostetik atzeratu. Laskoz, zeigarren kuadratik. Zaron ez egitut erdi, bikaina pelotaka da. Oso bizti, Fernandez, partida oso antzera. Aukera txikiena... Eta atzean tanta. Aukera txikiena... Emberetzi. Eman duen senarrek ere, tantoren agintea aldatu eta oso oso bizi. Emberetzi eta bost. Sakea. Atera du Ferranduzek. Ezkerrez eraman Laskozek. Hori den, lau arrepadatik. Ona pelotaka da. Bogean Laskoz. Ferranduzek irutik txokoan. Ezker senarrek azeratu. Hori den zeitik. Senarre pelotaka da inbertsua. Hori den zeitik. Utsi senarrek Laskoz. Lauteretik ezkerrez atzera. Bosteretik hori denen pelotaka da. Erreboteko zelura doa. Ondo Laskoz, ez zure arrezan dara mandu Ferranduzek moztu. Bote lasterrean jaso eta ondorrak. Ferranduzek txokoan moztu. Senarre jaso. Ezkerrez hori den. Neurketa emberetzi eta bost, Ferrandez Oliden entzat. Olidenek lautik ezkerrez. Zenarrek ezin, hogei. Bai, zenarre ere bueno, lagundu nahi dio, ikusten dugu atzen Oliden nagusitzen nahi dela, eta inalak egiten nahi da. Baina orain honetan ikuste gaizki zartuela, atzeraka, hanka bat airean zuela, eta hori zuen, asko zutzi azkin pilotera bai. Hogei eta bost. Zake atera du Ferranduzek. Ezkerrez Laskozte jaso Ferranduzek zabalera. Senarre jaso. Ezkerrez Oliden etxekoan. Biparetako ederrarekin erantzun Laskozek. Atzera Ferranduzek. Atzelari dago Senar. Olidenek atzeratu. Senarrek aire zeraman. Moztu ezkerra aire Ferranduzek. Ja bakitza beretok ira. Ara, begira. Batalda rojanda beretok ira. Eta ezkerra roman gora joan zaio. Hogeita bat eta bost. Bai, markada joan presio ere bai, tantoak egin nahi. Ez zinean da biltza horreina, gara bat ez zinean. Hogeita bost minutuko partiduan. Bai, azkar ba. Ferranduzen azken sakea. Atera du, ezkerrez aire zerantzu Senarrek, Ferranduzek atzera. Zeitik Laskoz, hori den, iruterritik, ezker aire Senar. Hori lautik ezkerrez atzeratu. Motiboleaz Laskozek eraman. Ferranduzek hortxe aukera. Txokoan moztu. Laskozek justu jaso. Ferranduzek bota dejada. Laskoz.
atzetik gaur la jugada sortze sortzeko ondo eraman du. Bolea soliden. Senarrek iteritik. Aire zondo oliden. Senarrek bolea ziparetakoa. Jaso Fernandezek eta atzeratu. Azerak akorrika laskoz ezkerro zeraman. Biteritik atzera. Fernandezek eta eraman laskozek. Fernandezek beste aukera bat. Atzeratu. Laskozek ezkerro zaude eraman. Atzera. Eta buruz gaita jadezake ez. Aire sartu da lauterrian, Laskoz, biparetako orain Rio Txarrak, ataundarrak zabalean, jaso berriro Rio Txarrak, Fernandezek. Laskozen ezkerka da, gogorra dijo ba, tanto ho, eta atzean Laskozen merituz, zezei garrna. Senarra ezkimata bat. Zenarra egindako ditu, nire? Nola, xer? Senarra ezkimata egindako? Senarra egindako bakarra. Ea da pizkat, itxuratzen dute markari ba. Ara, amaira tristea. Sakea galdu du. Ataundarrak, luzeki ateratako sakea. Eta mintxe bukatu zaigu partidua. Hogeita bi eta zeiko amaitzarekin. Neurketak, hogeita zazpi minutuk iraupen izan du. Baze esango dugu, hasier kolorik ez du nahi izan. Ez, lehen momentutik an, ba, bueno, bihute gorria erabat nagusitu da, beste abiedura bat sartu dute pilotak adei eta egizan ba, erabat nagusitu dute gorria. Oso oso partidu nahi finaletik gorri da. Bueno, ba, emaitzan ekin, gaur irabazi dutenak, final erditan dauzkago, eta bihar torneoko laugarren eguna izango dugu, eta biharko partidu erreparatu zaxier, ba, Zubizarreta eta Xoel Askoz, Ola Etxat Azpirozen kontra, eta beste partidu da ikusteko sekulako goba daukat. Egiguren eta Bernaola, De La Fuente eta Peñalberren kontra. Bai, beste bi partidu ba, gustura ikusiko ditugunak, erakargarriak, eta bihar ere mentxe izango gara, ba, bueno, gustura, partidua dibegira. Bueno, zu Asier, lasa ibili, zure herriman ibili, ni protagonistak elkarrizitatzera, no? Oso minegi, erarte. Neskak badakigu nola egin, adi jarri eta elkar lagunduz. Lasai aterako gela zelaira, ehuneko ehun eman behar dugu. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Blokeatu da segi. Eutxi, bai! Buntza, beka, beka, beka! Iso, hemen nerea gaita. Onda, onda! Onda! Ori, ori, ori! Egin aurrea! Etxi, etxi! Eman egurra! Oi, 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 oi! Euskara, bihotzetik Espainetara. Bueno, gurekin irabazetako bat, Fuen Mayorkoa, Jorge Fernández, zorionak. Muchas gracias. Oye, vaya partido. Nada que ver la pareja Fernández-Oliden del otro día con la de hoy. Pues sí, la verdad que el otro día, entre que entramos nosotros un poco fríos y... Pues Leiciaga atrás marcó mucha diferencia porque tanto no lo hicimos bien nosotros como muy bien ellos, pero bueno, hoy hemos salido con otra cara y sabiendo que estábamos obligados casi a ganar y con ganas y ha salido muy bien, la verdad. Bueno, obligados a ganar y con tanteo, ya estáis en semifinales. Pues sí, la verdad que, bueno, veníamos sobre todo a ganar y si nos hacían muchas, pues bueno, intentar esperar a ver al otro resultado, pero con este marcador, en principio no he hecho los cálculos porque no me gusta, pero yo no, creo que, bueno, pues entonces me alegro un montón, la verdad. Bueno, me decías que el otro día, lógicamente, extrañabas el frontón, ¿no? Dos años sin venir por aquí, pero te has dicho enseguida. Pues sí, la verdad que el año pasado no pude estar y este año venía con muchas ganas. Pena empezar el primer partido
con esas malas sensaciones, pero bueno, hoy nos hemos puesto mejor desde el principio y más cómodos y mejor. Ha salido en la primera parte perfecta, Gatira bien, te ha salido de todo. Sí, sí. Habéis anulado por completo a los rivales. Sí, sí, buscábamos eso, un juego un poco rápido, intentar sacar a Senar que no se pusiese a coger con la derecha y demostrar el poder que tiene. Y bueno, pues nos ha salido bien, hemos metido mucho ritmo, yo creo, y muy cómodos, la verdad, muy contentos. Te toca otro viaje de Donosti. Sí, la verdad que no tengo ningún problema, la verdad que encantados de venir aquí y eso, con muchas ganas. Enhorabuena. Muchas gracias. Ara zorien zorionak. Ah, eskerrik asko. Haze partidua, eh? Ze ikusi, Jorgeri komentatzen nion. Ze ikusi lege ez dauka lehen gonguneko Fernando Solirenek arkoarekin. Ai, ege, ja. Nik uste ikusi gala gaur ekantxan. Eta lehen gone bai, aurrenengo aldia, behateko sofurte hasi zian, guri pixka deskolokatu intziguen. Eta gaur nik uste nik behate egin ditugula. Ez da guia bigarren aldia, beste erabatea eta beste konfiantza batekin. Partidua zera perfecta egin dezu. Bai, bai. Bueno, partidua zera, dakero partidan zehar. Bidejada artista na bota gitu zuza, bale, no? Bai, egitea da, frontoi honetan konfiantza hartzea lima zure behi, ja, konfiantza egin errexo ibiltzeala, eta nik usteet gaurku konfiantza ondilekin ibiligala, eta behatek pixkatu da gehiagin. Irabazi beharra zegoen da, irabazi zuen mendakarekin, ja, final erditan zaudete. Bai, bagenek egun irabazin behar genula, tanteguare bai, lehen hubo bastante txarra genek agun egitea esan, amabikin, baina, bueno, gaur obia lortu deu, eta bai, final erditan baldin badu deu, oso guztu. Zer moz, Jorgerekin, esaten zian, kosta egiten zizaiola, ez da, horrena, ba, bi urte zeramatzela, honetan zatorri gabe. Gaur zondo motatu zeaten. Bai, nahi adibidez iru urte nintzala etorri honea, ez? Iru urte, ja, eta hor du nahi dobe pixka kosten zizetien aurren nengon, eta nik uste bigarrengo partiduntan asko zobete bilikela. Nihondo konpenetrazioa. Bai, beste txapelketatzutan bai jolastu izan du deu, eta bai, gure konpenetrazioa aldetik handon da. Bai, bai. Bara zolien, eskerrik asko eta zolien. Bale, eskerrik asko. Bueno, ba, hause, gure aldetik, gaur jende zelepo zen antikoko piletalekoa ikusi duzu emezela, bihar emeitxe izango gara, zazpira bos gutxitan izango dugu zueken gure lehenengo hartu demana. Eta gaurkoan, ba, emaitzek errepasatuko ditugu. Lehenengo partiduan garaipena urdinentzat izan da, baina eta PSG-ek eta UNAS landak irabazitakoa Einau Lizeaga eta Endika Sant Estebanen kontra, emaitza honekin baina eta PSG-a eta UNAS landa finalerritan daude. Eta bukatu berri den partidu honetan, Jorge Fernandez eta Aratzoli denek irabazizo gehieta bi eta zei, hauek ere finalerritara galtzaile baina Senar eta Jon Laskoz izan dira, eta hauek oso gaiza dute finalerritan sortzea. Eskarik asko beraz eta bihar arte.